Ongi herrira gerturatu gara Lukiek taldea ezagutzeko. Bertako ilotegi zar batean astintzen dituzte gitarra, bateria eta basua. Musikalki, erritmo distortsionatuak lantzen dituzte, 80-hamarraldiko kutsua. Musika aventura ezberdinetan ibilitako musikariek bat egin dute Lukiek egitasmoan. Bueno, gu Lukiek taldea gara, Antxon, Kristian eta Josu. Bueno, Lukiek 2015an sortu zen taldea bera, Atletiken partiduetik guztien egon ginen UEFA-koa aurreko egunean, eta era tonto baten eliminatu inozkun Turinek, eta bueno, Kristian eta Berna horretan izan zen lan, eta esan genuen guazen txiku futbola eta guazen musikia joten, eta lan sortu zen taldea. Eta bueno, leku lokala Antxonen familien oilotegi zar bat da. Berton gauz, eta horregaitzik gudeko Lukiek izena, hori esan dut, Lukiek esan gure aseriek hemen mundialdeko euskeran. Eta bueno, txorrada horregaz, gaur egun be Lukiek gara. Joder, hasi ginen, lehenengo kontzertu izan ziren mungian, ezta? Mungian egin genduen hori gure, bueno, gu monta gendun festival bat joteko, eta jo gendun lehenengo kontzertu izan zen gu montatako festival baten, Nazafest. Eta gero, zer egin gendun, gero Bilbo, bebai, eta Donosti, ez da? Bai, eta, hola, kapitalak apurtxu bez, kapitalak. Euki gendun aukera joteko talde australiar bategaz, DMA taldeagaz, australiano batzukaz, gero Osea Maitzek be... Osea Maitzen Gasteizen. Osea Maitzen Jimmy Jazz, Gasteizen, hemen oskuen aukera joteko, Belako gazbello gendun, como que no quiere la cosa. Eta, bai, egia da, hasikeran taldeak, lehenengo urtean ez kendun asko, jo bakarrik kontzertu bello gendun, gero oso gitziz, irurekon ginen talde paralelotan, Antxon leunegaz, ointzara sosaiagaz dugu, gara jartan leunegaz, beragola inildegaz, sinoba gazbello biltzan, eta gau, ni belako gaz, eta ala, oso lanpetutekon ginen. Orduen, oin izen da, diskoa graba arte, ez dugu asko ditin. Diskoa guz dainat, lau urte honen laburpena da. Badauz hor, zei kanta edo, zei igual, ez, ba, lau bost oso hasierakoak direnak, eta gero beste batzuk asko bueno, garaikideagoak. Eta nik uste dut horrek aniztasun politxe moten dut dola diskoari, eta ezakitz ikusten direla detail ezberdinik ezaguarriek eta igual garapena. Eta hori, Lukien hasikerako laburpen on bat dala, esan gogo neuke. Musikalki 80-hamarraldiko musika alternatiboan kokatzen du Lukiek bere jarduna. Es que somos de distintas épocas, pero mantenemos ahí un algo en común, que es la influencia noventera. Y a Josu ya le pilló toda la era de los 2000, Strokes sobre todo, y Anchón con sus marcianadas. Entonces hay de todo un poco, pero la base musical sí es muy... que salió en los 90, pero no sé, le damos un toque distinto y no nos quedamos con una canción monotema estilo noventero, sino que cada uno le añade su... es muy tópico decirlo, pero es que cada uno le añade su estilo y su influencia. Es que ahorita la punto más común es la larogeita hamargarren enmarkada con música, da, eta hortik pivotatu egiten dugu. Ba, larogeita hamargarren enmarkadako zugeiza igual jorratzen dugu, ba, beba igual geuse gordinagoak, nirbaneragoak eta lan. Ba, hori gero Antxon eta biokoa igual beste ikuspuntu bete motzen dugu beste alde batetik, ez dakit. Hombre, hasik eran limite bat jarri gendun. Hasi ginenean, orain dela lau urte, claro, es que iruro hori guztetan jaku, ba, musika purbet elektroniko haua eta sintetizadoreak eta holako katxarroak. Eta garaian gogoratzen dut, Kristianek esan dut,
talde honetan ez dugu sartuko ez teklauik, ez sinterik, ez txorradarik. Orduan hori behar nik uste dut garrantzitzu egin zen zela, ze Antxon eta biok hasi ginen pedalakaz soinu apur bet kuriosoak bilatzen. Osa, gitarra eta bajuan soinuak ez diren soinuak egiten, gitarra eta baju bategaz. Claro, hori basan dogmantzeko bat ez da gongo, sintetizadorik. Eta momentuz, jarraitzen dugu. Lukiek taldearen lehen diskoak soinu zikina du. Distortsioa eta nabasa nagusi dira pasarte askotan, eta nahita bilatutako soinu zikintasun horrek indarra ematen dio musikari. Bueno, nire kasuan adibidez, ezberdina da, zuzenekin konparatu zen, ni bueno, zuzenean bai eramaten dute zela pilo bat pedal eta bueno, bi ampli eta oktabadorea eta mea gero diskan claro, jarri dugu pilo bat kapa gitarra eta ordun ba esanen beharrezkoa. Baina bai, bueno, hala ere distorsio pilo badeko bajua. Bai, kanta batzutan bai da bateriak ere badeko. Xavier egiagaz grabatu gendun el Tigre Estudiotan Bilbon. Horrantza puntatzen dut Bilbo dagoelako, baina, bueno, igual, barrin da kamarak ez teba dituko. eta, bueno, Xabi dibe gure, bueno, Xabi gutxi gora zubera dinekoa da, eta musika guzti hori lagro egitea margarren amarkadokoa bizin dugu, eta berak behio dugu taldeatan, eta oso harki eukik etxeguen berak bai zela nin gure soinue, eta lagundin dozku pilo bat horretan. Oso harin hartu dugu ideia. Ahotsak ere badu bere zikintasuna eta distortsioa. Ahots soile izatea zaratago, instrumentu bat bezala landu dute, kantatzeko eta ahozkatzeko era berezien bila. Niri beti gertatu izen jat, talde askotan, hardcore melodiko talde askotan, eta igual ahotsa oso aurrean egoten zala. Eta orduan, bardin da zein distortsiona dut dauzen gitarrak eta zein altu dauen bateria, ze gero ahotsa hemen badau eta nahiko melodiko abesten badau, ja indartasun hori edo galdu itzen dalakoa emoten dozte beti. Orduen, nik uste dut abotza hor badau aldi berean edo igual momentu kainero baten atzera geratzen bada, ba, ez dakit, sensazioa edo dala gogorra, ba. Eta hori lortu izan dugu. Eta distortzioa nabe, bueno, ni personalki igual bueno, dan hori, baina Strokes eta rol hori asko guztien jaku eta abotzak apur bat saturata prebiotetik eta ez dakit kolore politxu bete moten zu eta ondo doakula pentsatu dugu. Beste musika talde askok bezala, lehenengo kantuen musika sortzen du Lukiek taldeak. Gero gehitzen dira hitzak, asmaturiko hitz jolasen gainean sortzen dira letrak. Nik uste dut hau mundu guztiekin duela, igual nik horatzen dut Rafa Ruedak mugikoa da baita kontatzen zegoen zelan itoizekoak eta itzen zegurien ba, aguatxumein inglesez edo zerbait atara eta gero hori erabili batzutan igual lokalean letra barik zoazenean zeus erabestu behar zu eta abasmatutako hizkuntza bat da. Eta batzutan, claro, grabaten duzu mobilegaz eta entzuten zu, eta jode, igual bokal horrek edo gustoko deko zuz. Eta gero igual letra bat itzen zu, eta espada hori, zeu zer botetan zu faltan, eta askotan hori da. Orduen, askotan, adibidez, estribilloak edo, behintzat saiatzen da, aguatxin behin hori euskera ez dakizer izatea. Eta takitz ona edo txarra da, baina holan da. sorkuntza teknikak eta aldatzea interesgarria dela, ze monotonia batetik urteten laguntan zu. Eta kasu honetan, ba bai, egia da gehien bat musika izan dela lehenengoa, baina igual etxean berba batzuk edo eukidotez kantaren baten, eta hortik aurrera hasi ba, akorde batzuk jartzen, eta gero ja lokalean musika guztie. Eta bide asko dauz, eta bide guztiek beharrezkoak dira.
Bilboko Le Tigre estudiotan grabatu dute lehen lana Xabier Egia bat teknikariaren gidaritzapean. Kantuak pistaka grabatu dira, eta gero sartu dira hotsak eta bestelako konponketak. Partimos de una base, queríamos grabarlo en directo, porque veníamos dos años haciéndolo así, como que ganándonos la pequeña familia en la zona de los directos que estábamos haciendo, y era la idea principal. Pero después empezamos a probar pista por pista, me empollé bien las baterías para llegar directo allí y perder el menos tiempo posible con ello, y fue bien la cosa, fue rodando, entonces al final hicimos pista por pista, y ya después la base estuvo en un principio, y después ya metimos arreglos por doquier, según lo que se le iba ocurriendo a Xavi, lo que se le ocurría al señor, y el proceso fue ese, pista por pista y con calma, con bastante calma, hasta que quedara algo vistoso y bonito. Sí, la idea está bastante clara porque lo que te digo, estábamos ya bastante recorridos con las canciones, no llegamos a estrenar ninguna canción en el disco, ya tenían bastante tablas cada tema, entonces fue bastante fácil en ese sentido. Y después allí, escuchando todo en conjunto, le fuimos añadiendo color a la cosa y sí, hubo detalles que metimos allí, pero la base, lo principal, estaba ya más que sabido y aprendido. Mascadísimo. Diskoan bi kolaborazio topa daitezke. Belako taldeko Krisek japoniera zabestu ditu hitz batzuk. Bestetik, Pitagoras kantuan, Triki eta Panderoa entzun daitezke, arreta jarriz gero. Bai, hori diskoan bi kolaborazio dauz, bata bilatua, aspalditik pentsatua ideia, eta bestea super espontanea izan zen. Behin Kris pasazan estudiotik, entzuten zen piloak guztien jako taldea, eta lagune da, eta kanta bat ekarbatan egon ginen, eta gero zuek kanta, eta momentu instrumental bat dau lasaia, eta esan gauntzon, Kris hartu eta abestu zerbait japonierraz, japonesez. Eta, venga, bale, eta toma baten, asmatu, oso bat, rollo japones, nolako txantxas tonto bat, gero esan egon diskon geratzeko, baina gustoko egon gendun, ze Xabik eta efektuak eta sartu dut esan toma horreri, en plan delayak eta reversei la hostia, eta jode, que guapo queda ez, eta holan dutu zen. Hori bat, eta beste kolabirizatzen da gure lagun bet Mikel Barandiaran, Trikia grabatu gure gendun zati baten, Pitagoras kantan, ze beste lagun batek Maiderrek behin kanta hori jokeran, pentsatu zuen trikitrisa bateko ala atzetik. Ze antxonek eta biok oktabadoreak ez eta soinu arraro egiten dugu, zelan ganera ritmoa bost eta laure 5x4koa da, eta hori nahiko euskal folkloreko ritmo bat da, ritmo arraro bat, eta igual horregaitzik be, imaginatu zeuen triki eta pandero eta guzti imaginatu zeuen, ze, bueno, igual Cristiano lan trrrrr egiten dabil. Eta hori, diskoan nahiko atzean dauz, ideia politxe esan, baina gero, lar aurpegian dagoenean trikitrisa, ba, igual ez dakit beste rollo batera eramaten dugu kanta eta emoten zegoen nahiko egot eta horratzean, jakin badakizu entzuten da eta... Bai, hori egin nahi gendun, azkenean zutia izatea, ez da, egotea eta... Ba, bueno, bai, Mikel Barandira... Pandero bebe bada, bai. Bai, bai guapo dugu panderoa kantan amaieran bebe badau, ze gukitzen dut tan, ritmo nahiko lento bat da, Mission Impossiblekoa, pan, bostekoa, tan. Eta, claro, Cristian Holland dau frasekan nahiko estatiko eta panderoak emoten zo dinamiko guzti, trrrrr, beste velozidade bat emoten zo. Diskoaren diseinua taldearen musikarekin doa erabat. Diseinu kaotikoa du, eroa, zikina. Marrazkien bidez, disko barneko kaosa islatzen da argiki. Simon Agirrek egin du diseinua, eta bueno, direz, marrazki direz, Josuren paranoiak, baina hori marrazkietan.
Bai, bueno, be, nire eta paranoia, nire paranoia be, bai. Nire paranoia txiki, bai, gero bera daiteko mundu, barne mundu betolan asko gustuko dekuna eta joder. Bai, azte baten egin zeuen guztia, diseinu guztia. Eskutan letrak, batzuk ba, igual errazagoak dire ulertuteko, baina askotan guztan jaku apur bet surrealista izatea ez emotea lehenengo biztan zer dan, eta irudi batzuk batzutan dire, irudi batzuk, estena batzuk, apur bet abstraktuak, eta hori Simonek diseinuan oso ondo, diseinuan eta tipografian, eta hori gauzak zelan urtzen diren, eta rollo horretan nik uste oso ondo islatu duela taldean zentzue grafikoki. Horretan az nifamatu, inok ez tozte ulerten zer esaten duten, erdi ez dakit igual bizkaieraz edo egiten dutela eta musika oso altu dauela eta askotan ez da asko ulertuten. Gero ahoskatzeko era ni beznaz ez eta no, oso argi igual gustoko dekontzen talde britaniko edo jankiek ebe era bat igual dekide apur bat John Carraoa abesteko igual bokalak eta ondo ez ahoskatzen eta nik barriña izan dute euskeraz igual eta ona edo txarra izan daike. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduta dago taldea azken boladan. Zuzenekoetan taldearen benetako indarra ateratzen dela diote taldekideek. Bai, hori beti desberdintzen dugu zer den estudio eta zer den zuzenekoa. Estudioan hori nik pilo bat ira neuzkan ba, buruen beste gitarra zertuko neuke, hemen hau ez dakitze modutan grabatu, hau igual mugikorragaz grabatu zati hau ez doia bestea hobeto eta olan kontrasteak izateko. Guzti hori izan da zuzenekoan, baina zuzenekoan hori simplifikatu egin behar da eta beste esperientzia bizualagoa bat da, ezta? Nik uste dut indarra badekula, iruro gara oso desberdinak anera, Christian natzean da sartenekoak emoten bateriari, beran gauzak egiten, eta gero antzenek eta nik gero beste rollo bateko horrean, eta hori ez da ez da zerbait bilatua, hori hola gara bakotza eta bakotza gure dugun eran antzesten dugu, ez da, antzerti bat izango baliz. Baina hori oso naturala gara.